2019a urte garrantzitsua izan da Labairurentzat, batez be ekitaldi garrantzitsuak, pisu handikoak, gizarteari begira izan ditugulako geure historia jareiteko bere ahasturatik. 50. urteurrena bete dau Derioko udako ikastaroak eta handikiro ospatu genduan lehena orainarekin bustartuz eta geroari proiektatuz. Momentu honetan une latzagoetan gagoz eta apur bat 20 proiektzio eginda, panepidemia honen eragina inguruan daukagu. Dana dala, Labairu Fundazioak edo aurrelanean edo telelanean ekin deutzo bere jarduerari, bai itzulpenetan, bai irakaskuntzan, bai ikerketan eta hizkuntza, etnografia eta inguruko lan guztietan. Lantalde on bat daukagu, konprometitua, gogotzu diarduena eta batez be batera jokatzen dauena. Eta Labairuren kapitalik importanteena da bere giza taldea. Kezka bat badaukagu horreitino eta da herri erakundeetatik zelango lana etorriko jakun eta zenbat fakturatu ahal izango dugun aurten eta datorren urtean. Kezka bizia da, ze badakigu premiak beste alde batzuetan dagozala, da alan dabe zelan bait bermatu deuskue, gure hitzarmenak bere horretan jarraituko dabela, baina dakizuenez guk albolan asko egiten ditugu partida izendatuen bitartez edo lehiaketaren bitartez, eta hor gauzak urritzera joko dabe. Horregaz esan nahi dut, laguntzaileen laguntasuna edo kolaborazioa ezinbesteko izango dugula, batetik taldea bera sendotuz, ugarituz eta euren ideak, euren laguntzaileon oharrak eta aholkuak guganatuz. Ia guztion artean esturaldi honetatik urteten dugun. Eskerrik asko. Erraz esaten da 50 urte, baina mende erdi honetan hainbat zeregin eta alegin egin behar izan ditu Labairu Fundazioak Derioko seminarioan 1970ko udan lehenengo eskolak emoten hasi zanetik. Hain urteurren biribila eta esanguratzua ospatzeko azalata, programa bete-betea eratu genduan. Lehenengo, ekainean, ikastaroetatik igarotako ikasle-irakasleak batzeko ekitaldia egin zan Derion, Baskarita guzti. Ehun lagun inguru batu ginen, asko eta asko urteetan alkar ikusi bakoak. Hasierako irakasleak goratzeaz ganera, urteriko onenetako oroitzapenak ekarri gendu zan gogora. Udagoienean, urrian, ekitaldi bikotxa egin zan.
Goizean, World Cafe Dinamika. Euskeraren geroari eta Labeiruk etorkizunari begira daukasan erronkei buruzko hausnarketa egiteko. Jarduera horretara, mota askotako jendea batu zan, 60 bat lagun, eta danon artean, proposatutako gai desbardinei buruzko ideia ugari aztertu gendu zan. Ingurua sortu behar dugu eta hizkuntza eta euskal kultura maitatu behar dugu. Idei potolo bat hemendikan, ez? Hortikan, gu gara eredua, ez? Ik eta nik guk, gu gara berba, gu gara eredua, gurea da erantzukizuna esaten zenuten, eta euskera danontzat ere zabaltzearen erantzukizun hori. Egun berean, arratzaldez, beste ekitaldi bat egin zan, gizarteari begira, herri agintariakaz eta Labeiruko laguntzaile eta jarraitzaileakaz. Ospakizunei errematea emoteko modu parebakoa izan zan. Horrabe, 150 bat lagun batu ginen, Xabi Paia aurkezle zala eta Mungiako Amilotx dantzataldeak lagunduta, ekitaldi polita eta gozoa egin zan. Euskarari eman dio behar zuen tornuia, Euskarari eman dio behar zuen tornuia. Gure herri administrazioetako babeslei urteetan emon deuskuen babesa eskertzeaz ganera, alkarregaz batzeko atxakia ezin hobea izan zen. Labairu da gordailua, sorgailua eta akuilua. Gordailua da Bizkai euskararen jagolea, herri hizkeraren biltzailea, baina bada sorgailu ebe bai. Zenbat liburu, zenbat kartel, zenbat testu, zenbat ikerketa. Zenbat berba itzulite urtean, akuilu lanabe egin beharra dago, euskaltegian adibidez. Eta gordailu, sorgailu eta akuilu izateko ezinbestean askoren laguntasuna behar izan dugu. Urte osoko programa horrek erregistro oparoa itxi dau gerora. Alde batetik, ekitaldietarako prestautako bideoak, hainbat personak idatzitako artikuluak osatutako argitalpena, argazkiak eta bideo irudiak, edabideetako albiste eta artikuluak. Gizartean, gure ibilbidearen barri zabaltzeko balio izan deuskuen ekitaldiok, aldi barri baten atarian jarri gaitue, etorkizunera begira. Urteotan guztiotan metatutako jakintza eta ondarea gizartearen esku jartzeko erantzukizuna daukagu, eta hori egiten alegindu behar dugu aurrerantzean. Ospakizunak ospakizun, 50. udako ikastaroa egin dugu joandan urtean. Ontxebe, gure jardueren ardatzetako bat, euskerearen irakaskuntza data. Udako ikasleen perfila, titulua atera gura daben gazteena da batezbe. Ganerako eskoletan, ostera, ikasle gehienak beharginak dira, administrazioko mailak gainditu gura dabezanak. Ikastetxe batzuetan be, bai ikaslei, bai guraso alkartei emoten dutzeguz eskolak. Begoñazpi ikastolea nabarmendu leiteke, emoten diran klaseen kopuru aldetik. Hemen gainera, eskolak esese, euskal kultura zabaltzeko tailer dinamikak be egiten dira. Ikastolako maila guztietan urtean 3 aldiz. Eleketan programea da. 2019. urtean aurreko urteko lantaldeari utzi deutzagu, horrez gain 15-18 autonomoren laguntza be badaukagu lanak atara delizeteko. Itzulpen lehiaketei jagokenez, iaz batzar nagusietako batzorden transkripzioak egiteko lehiaketa atara gendun. Horri gehitu behar deutzaguz aurreko urtetatik daukaguzen beste 2 lehiaketa. Batzar nagusietako beste bat, transkripzioak eta itzulpenak egitekoa, eta mutualiako beste bat. Horrez gain, aurreko urteetan martxan eduki dugun itzulpen online
ikastaroari buelta bat emon deutzagu eta erabarrituta eta beste formatu baten barriro jarri dugu martxan. Espero dugu erantzun hori eukite. Normalizazio atalean, enpresetan zein udaletan lan egiten dugu, bai euskararen erabilera sustatzeko planak egiten, bai euskararen kalitate ziurtagiriak lortu dagien aholkularitza emoten. Horren arira, aurton Labairun bertan diagnostikoa egiten hasi gara, ostean behar dugun euskara plana esartzeko eta epe ertainean bikain ziurtagiria lortzeko. Aurten gainera Euskaraldia egongo da. Aurreko ediziotik Labairuk Euskaraldiko lan batzordeetan parte hartzen dau eta gure bezeroai Euskaraldia sustatzeko aholkularitza emoten dutzegu. 3 zerbitzuotan dabilz behargin gehien, 43 guztira, eta bezeroak 60 gora. Beharlekuak be ugariak dira, Bilboko eta Boluetako egoitzez ganera, enpresetan eta bezeroen bulegoetan be lan egiten dugulako. Derion, ikerketari lotutako egitasmoak egiten dira. Hor dauka egoitza Euskal Bibliotekak, bai liburu aldizkariak, bai argazki kartelak, bai euskarri digitaleko hainbat material batzen dituana. Hiztegigintzan gure urteroko lan ildo nagusiak Labairu hiztegia eta hiztegi fraseologikoa doguz. Lehenengoari 1005 termino inguru gehitu dutzaguz, bai berba arruntak, bai berba teknikoagoak, bai ahosko iturritatik hartutakoak, baina batez be ahalegin berezia egin dugu fraseologikoaren esamolde zerrendea atontzen eta ugaritzen. Guztira 2000 lokusio inguru landu eta sartu duguz. Azken baten, korpus biak aberasten jarraitzen dugu gure erabiltzaileei bertsiorik osotuena eta eguneratuena eskaintzeko, bai Labairu hiztegien webgunean, bai eskuko telefonoetako aplikazioaren bitartez. Aplikazio honek honezkero 15.000 deskarga baino gehiago daukaz eta sarean be gerota kontsulta eta bizita gehiago daukaguz. 2019an 200.000 erabiltzailetik gora eduki duguz eta urte amaieran kopuru horrek gorago egin dau, batez be ekimen bigaitik. Batetik, Useigaz elkarlanean bideratu duguna, aurrerantzean Useiren sinonimoen hiztegitik zuzenean kontsulta leiteke Labairu hiztegian, euren korpusean batutako sinonimoen esangurak kontsulta balizeteko geurean. Eta bestetik, aitatu beharra dago gure webgunera erabiltzaile gazteagoak ekarten dituan egitasmoa, urtean gero eta erabiltzaile gehiago dakarzana, bota ba Euskal Esamolden erronka. A ver, ¿qué tal les dago? Euskal Esamolden erronka. Joan dan urtean 3. antolatu genduan bota lehiaketea gazteen artean Euskal Esamoldean erabilera zabaltzen jarraitzeko asmoz. 150 parte hartzaile baino gehiago batu jakusan erronkara eta 60 bideo inguru hartu genduzan. Sari nagusia sopelako neska batek irabazie ban eta interraierako lautzartel irabazie bazan Europan zehar bidaiatzeko. Herri ondareko egitasmoak ustera gehien baten udaletarako egiten doguz. Aurten, beste egitasmo batzuen artean, Lesamako bizimoduaz ordu eta erdiko bideoa egin dugu. Arrazurako ibilbide baten bideoa eta liburuska. Bedian baserrien katalogoa, eta Basaurien eta Arrigorriagan toponimiaren ikerketeaga segiduten dugu. Ikusentzunezko bitartekoak gero eta garrantzitsuagoa dira atal honetan. Etnografia zerikusi edekona zabalduteko 11 legin egiten duguz. Kasureko apuntez etnografia izeneko blogean artikulu bet argitaratuten dugu astean, eta urtean argitera emon diren artikuluetatik 200 bat hartu eta papelera ekarten duguz. 4 urte baino gia udaroa guz honetan behionezkero eta amentze gauz indertzu ekiteko prest. Aurten, 4 urteko lanaren ostean, Atlas Etnografiko de Baskonia egitasmoan argitaratu diren 8 liburukiak sarera eroan doguz, obra bakartzat hartuta, Petronorrek emon euskun laguntzari esker,
eta horregaz egitasmo hori amaitutzat emoten dugu. Horrez ganera, Onda Baskan astebirik behin tarte bat egiten dugu edukiok zabaltzeko. Irratiko saioek, ganera, jarraipena daukie sareetan. Hau dan hau egiteko, herri erakundeen babesa daukagu, hitzarmen bidez adostutako egitasmoak aurrera aterateko. Horri gehitu behar jako, bezeroakaz egiten ditugun kontratuak, eta baita bestelako diru laguntzak be, deialdien bitartez eskuratzen ditugunak. Argitalpenen atalari helduko deutzagu amaitzeko. Gramatika eta literaturako materialak liburuetan argitaratu ditugu. Esanetik idatzira Adolfo Arejitaren gramatikako liburua da. Bizkaia irratian egiten dituan kolaborazioen aritik landutako artikulu laburrak. Bitainoren Kantuz eta itxaropenez poesia liburua. Lourdes Otaegi eta Garazi Otxagabiaren Beste gerrako kronika literatur ikerketakoa. Idatz eta mintz eta Litere Baskonize aldizkariak dira lan horren lekuko. Gaur egun sarearen bidez material eta eduki asko zabaltzen dugu hainbat arlotan. Hiztegia bera, herri ondarearen katalogoa, fonoteka, bizkaieraren ataria, bibliotekako katalogoa, apuntes de etnografia bloga, hori dana sarean daukaguz, eta danak elikatzen goaz, hainbeste urteko ibilbidean metatutako jakintza eta ondasuna gizartearen eskura jartzeko helburuagaz. Labairu Fundazioa, gordailu, akuilu eta sorgailu dala esan dau Xabi Paiak. Izakera horregaz egindako ibilbidea saritzeko, euskerearen egunean Bilboko udalak labairuri aitormena egin eltzan. Hori be, auspoa izango dugu aurrerantzean lanean jarraitzeko, geurea dan egikereagaz.